Lau eguneko jai zubi baten atarian gaude, Santiago zubiaren atarian. Gure aurreikuspinaren arabera, egun horietan, iragarpen meteorologikoaren ondorioz ere, joan etorrien kopurua handituko da. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzatik kontuan bizibiltzeko eskatu nahi diegu egun horietan bidaiatzen dutenei. Bereziki uztailaren 26tik aurrera Frantziara joateko asmoa dutenei. Dakizuenez, uztailaren 26tik abuztuaren 11ra Parisen Olinpiadak egingo dira eta horregatik Frantziako jendarmeriak AP8 autobidean kontrol gehiago egingo ditu Biriatuko ordainlekuan Frantziarako noranzkoan. Egun horietan, fluxu nagusia Frantziatik Euskadira izan ohi da, batez ere Espainiako hegoaldera edo Portugalera joateko. Baina Olinpiadak direla eta Espainiatik Frantziarako fluxua areagotu daiteke. Frantziako jendarmeria kontrol gehiago egingo dituenez, litekeena da uztailaren 26tik abuztuaren 11ra bitartean norabide horretan auto-ilarak sortzea. Beraz, egun horietan ara bidaiatu behar duten pertsona guztiei gomendatu nahi diegu zuhur jota desatela eta bidaia behar bezalako aurrerapenarekin planifikatu desatela konplikazioak saihesteko. Irteeran ezustekorik ez izateko zuhur eta pazientzia jokatzea funtsezkoa izango da. Gainera behin eta berriro errepikatu nahi dugu, bidesarea leku seguruagoa izan dadila lortzea bide erabiltzaile guztien ardura dela.